Bueno, ari gara gaurko menu honen bukaerara iristen. Entremesak, soderrak izan dira, baita lehen platera ere, bigarrena ere txikitin parian baina primeran joan da, postria baina ez zaigu geratzen. Eta gaina postriai ginda ipintzeko, Masterchefeko sukaldari famosoa datoz. Beraz, txalo ero batez hartuko ditugu, prestatu txapelak, eta gozela hora. Mundoko sukaldari hoberena gara, eta hitz egitera gatoz bertxotara. Zora luze berri bat eta polita da, gaur probatu behar du gure platerkada. Umetan hasi ginen Masterchef saioan, 7 urtekin zekigun pizza nola doan. Orain nagusia gara sukalde txokoan, eta jatetxe pila dugu mundu osoan. Gure jatetxan dia oso ezaguna da, Jonsina etortzen da sarri afaritara. Beste egun batean Frank etortzen bada, prestatuko ditugu sagutan zizara. La jungla zatoz egin guri hueta, disfrutatuko duzu jangabe txuleta. Janari hoberena jango duzu eta, etxera famosara zabela beteta. Shakira triste dago, baina ez betirako, Pikeren falta triskat nabaritu jako. Tarta bat prestatuko dugu beretzako, ahoak inbihotza gozatzen delako. Ariana Grandela, amatua munduan, sexia eta guapa, betiko moduan. Txuleta hamburguesa, jango du orduan, ez etzapurrik raga, plateran fonduan. Jonsina etorri zen jatetxera zuzen, maia beteta zeukan lan egin genuen. Janari askorekin dendena jantzuen, hasia segertitu zen da etxera joan zen. Famatu asko dator, mai libre
Bueno, besterik ez. Espero dut, gaurko otordu honekin pixka baterako asetuko zinatela. Eskerrik asko danoi, etortziaren, urte osoko lana, zuen txaloz eskertziaren, berriz ere eskertuko ditut irakasleak, udala eta bat ikasleak, gaurko protagonistak, eta ez duke ahaztu nahi, nik ikasleekin hau prestatzen dudan bezala, urte osoan zehar, bertso eskola bat ere badala, herrian, beti dauzkala ateak zabalik, eskolaz kanpo ere bertara joan nahi duena bentzat, eneko tope jarduten da eta bertakoak ere oso gustora dabiltz, beraz badakizue, hau gutxi iruditzea dema zaizue, bertso eskolara, eta bertso eskola gutxi iruditzea dema zaizue, urren gortean berriz. Eskerrik asko, eta nahi duzuen arte. Aitorren hizkuntzarrak nahi dugu zabaldu, munduaren aurrean gizonkia saldu. Baldin gure zainetan odolik badegu, euskaldunak euskeraz hitz egin behar dugu. Zein hizkuntza ederra euskera guria, inunez detarkitzen beste bat tobia. Usai goxodun hizkuntz txukunta argia, bira hurikan ez due isketa garbia. Etzaiak aurka dabiltz euskeraren gaitik, lehen orain eta beti guztiz aspalditik. Lurperatu nahidikan antzinatik, ez dute hori lortuko inungo aldetik. Euskera galdutzeko ez dago beldurrik, munduan ez da sortu hortako indarrik. Sasi jakintzu asko dabiltz galdu nahi, asmo txarrorre guztiak dira de alberri. Gora euskera maitea zoragarriena, euskaldunen artean maitagarriena. Munduan sortu zanik hizkuntzik zarrena, gora eta gora euskaldunak eta gure euskera. Gora eta gora euskaldunak eta gure euskera. Adiskide bat bazen orotan, poesiaren egoe, sentimenduzko bertsoek antzaldatzen zutena. Plazetako kantari, bakardadez josia, hitzen lioa iruten, bere barnean irauten, oinaz ez ikasia, ikasia. Nunago zer larretan gure peleko hartzaina, mendie galetan gora, horroitzapen den gerora, iesetan joan intzana.